2013ko ekitaldi nagusian Nafarroako zirkuitoan Europako kamioi lasterketen proba. Milaka ikusle bildu dira. Kamioien arteko lehia izan da plater nagusia eta egia esan, ez da emoziorik falta izan, aurtengo txapelketako bigarren saioan. Antonio Albacete lasterketa buruan irudietan, 3 aldiz Europako txapelduna kamioietan, Nafarroan garaipen bat eta podioko 3. postua atera ditu. Txapelketako sailkapen nagusiko 3. lekuan atera da Nafarroatik. Horren atzetik, bigarren Norbert Kiss gidari sutsuak Albaceterekin tirabirak izan ditu larunbateko saioetan eta igandean ere azkarren artean da. Markus Osterraik, kamioietako eskarmentu handiko gizona, 2004ko txapelduna Nafarroan bat irabazi du eta 3. egin du beste batean. 4. txapelketako sailkapen nagusian, Albacetek bezala 74 puntu ditu. Eta hor, kamioi urdina 20 zenbakiarekin, Javier Marizkurrena Nafarra urten 2 saiotan aterako da bakarrik, Nafarroan eta Nogaron. Nafarroan puntu bat atera du, lasterketa aurretik apenas ibili gabe izan da, eta ez du puntako materialik. Helburua 10 lehenengoen artean sartze izan du, eta hor lasterketa buruan Antonio Albacete eta Norbert Kiss hauatzean izan du jo eta su bere aukeraren bila. Albacete xaxatu eta hutsegitera behartuko ote zuen esperantzarekin. Javier Marizkurrena Nafarra, 20 zenbakiduna beraz, irteeran atzera xamar izan da, sailkatze saioan kale egin zuelako lehenengo itzulian eta lehenengo 10 artean sartzeko helburuaz ibili zen pistan. Puntako bikotearen ondoren, lehia askotxo, horien artean aipatzeko modukoa, Javier Marizkurrenak izandakoa, Benedek Mayor izan baitzuen aurkari nagusia. 12 zenbakidun kamioiarekin ibili zen hain zuzen. Larun batean, Marizkurrena aurretik izan zen, igandean ordea, Hungariarra azkarrago ibili zen. Horiekin biekin batera leian Jean-Pierre Blaise 14 zenbakiarekin. Lehenengo lasterketaren amaiera, Albacete, Kiss eta Oestrik. Eta 10. posturako leian, Benedek Mayor nagusi, Marizkurrena eta Jean-Pierre Blaiseren aurretik. Tuvimos un toque. Lehenengo posturako bidean nintzela beste bat ikutu eta enuen lasterketa bukatu. Puntu mordoska galdu nuen lehenengo. Gero 3. izan nintzen azken lekutik irten da. Eta gaur, polea egin eta lehen lasterketa irabazi du. Hemos ganado la primera carrera. Igandeko leheneko lasterketa paketsu xamarra izan zen arren, bigarrenean ordea gauzak guztiz desberdinak izan ziren. Borroka latza izan zen pistan, puntu askotan, lasterketa oso lehiatu. Javier Marizkurrena, Benedek Mayor eta Jean-Pierre Blaiseren artekoa ikusgarria izan zen. 10. postuan nork aterako ote zuen borrokan murgilduta izan ziren 3. Makina bat ukitu, bultza egin zioten elkarri eta batak bestea mendean hartu zuten. Ikusgarria izan zen. 10. lekuaren bila, Marizkurrena eta Benedek Mayor zati luzea biak parean, baina azkenean Marizkurrenak eutsi egin zion. Zuzengune nagusian, behin eta berriz saiatu zen Marizkurrena 10. jarri nahian Blaisi frantsesa aurreratzen saiatu. Eta Benedek Mayorrek lehiari etekina atera nahian berriz egin zion aleginari. Horrengo itzulian ere, berriz Marizkurrena erasoan Blaisik baino beranduago balaztatu, baina biek ikutu eta Benedek Mayorri justu atea itxi zion. Erne, 6. itzuliko irudia baita hau, berriz ere zuzengune nagusiaren sarreran Marizkurrenaren erasoa Blaisi gainditzeko. Hauek ez dakite Markus Ostrek pistan gurutzatuta dagoela, posizioak ez dira aldatu, baina Ostrik ez jotzeko bizi ibili beharko dute 3. Arriskua ongi saiztu dute. Posizio aldaketa galanta, Jean-Pierre Blaisi eta Marizkurrena borrokan. Biak kanpora atera eta Benedek Mayorrek eskerrak eman eta aurrera. Hungariarra 10. da, Marizkurrena 11. eta frantsesa 12. Hori bai,
Nafarrak ez dio erreztasunik emango hungariarrari. Mekanika indartsuena azkenean nagusi lehia honetan. Ha habido pelea, siempre hay Borroka pelea. izan da, beti bezala. Hemen pista ez ezagunean are gehiago. Horrek esan nahi du apur bat gorago ibiltzintezkela. Kamioien lehia da, jendeak gustoko duena. Y es lo que gusta a la gente además, o sea que bien. Markus Bosiger bigarren atera zen, baina lasterketa irabazi egin zuen. David Berseki bigarren geratu zen, eta Jokin Han, txapelketako liderra, hirugarren. Before the races we have the free practice, and in this free practice we have a big Lasterketa aurreko entrenaldian olioarekin arazoa izan genuen. Ontzitik gainezka egin eta aurreko gurpietara isuri baitzen. Beraz, ez genuen behar bezalako puntua lortu. Eguna gaizki hasi eta gaizki bukatu zen. Alde horretatik ez nago bat ere pozik. Pistari ez nion neurria hartu eta ez genuen kamioia ongi jarri. Baina bukaeran, txapelketako lider jarraitzen dut. Pozik, baina sorteari eskerrak. In the end, I think we are lead the championship. From this side, I'm very happy, but with a lot of lucky. It's not our self-performance in the moment. Hanek ez zuen kamioia pistan ongi lehiatzeko puntuen jarri, baina bai, puntu batzuk eramateko lain, eta txapelketako lider atera zen Nafarroatik.